Kaixo egunon, Irune Agregabiria naiz, bizilore proiektutik nator, eta bueno, lehendabizi eskerrak eman emuni, gaur hemen egoteko aukera eman digulako. Pixkate kokatu nahi dute proiektua, nundik datorren, eta hasiera nundik egin genuen. Proiektua 2012an hasi zen gauzatzen, hezkuntzaren inguruan, kezka genuen guraso, hezitzaile, gazte, adin guztietako eta esparru ezberdin askotako jendea biltzen hasi ginen. Eta aman komunean genuen hizkuntza, zan hezkuntza. Nola ikusten genuen hezkuntza, zenolako hezkuntza irudikatu nahi genuen. Eta hausnarketa prozesu hortan pasa genituen 3 urte. 3 urte hauetan formazioa, hausnarketa eta kolektibo oso baten bateratze bat, ideien bateratze bat eraiki genuen. Bateratze horrek ekarri zuen, gaur egunean martxan jarri dugun proiektu hau. Eta proiektu hau martxan jartzeko, iruditu zitzaigun forma egokiena, zela kooperatiba bat sortzea, irabazi asmori gabeko kooperatiba bat, nun kooperatiba honek barne hartuko zituen langileak, erabiltzaileak eta kolaboratzaileak denok eskutik egunerokoan aurre egingo genion proiektu hau altxatzeko lanean. Lan honetan, pauso handi bat izan zen iazko urtean eraikin honen saltoa egin genunean, eta eraikin honetako pausua izan da gure gaur egungo proiektua abian jartzeko eman digun aukera. Proiektu hau askoikin kokatzen da, eta hezkuntza eta hasiera berrikuntzan oinarrituta dago. Proiektuak arlo ezberdin ugari barne hartzen ditu, eta beraren eragina, bai proiektuko erabiltzaileona, herritarrena, bailarara, eta Euskal Herrira ere iristen da ditugun arlo ezberdinei esker. Esan, gure ikusmira dela, adin eta esparru guztietara zabaltzea, bizi prozesuekiko eta naturarekiko errespetu bat, norbanakoaren izaera aske bat eraikitzea, eta harreman orekatuen eta osasuntsuen aldeko apustu bat egitea. Eta guretzat hiru ardatzoiek beti begitan izan da, baraiki dugu oain azalduko izkizuean lanlerro guzti hauek. Gure kooperatiba, City Kooperatibak, lehen esan deten bezala irabazi asmori gabekoa, baditu 2 egitasmo ezberdin, alde batetik bizilore eta bestaldetik abaraska. Bizilore proiektua hezkuntza eta hasierari zuzenki lotutako proiektua da, eta bertan 4 azpiatal nabarmentzen dira. Lehendabizikoa da eskola, bertan 2-12 urte bitarteko ikasleen eskola bat ematen da aurrera, eskola txikia, adin aniztasunean hezteko gunea, naturarekiko harremanean, eta ulertzen dugu aurren ongizatea ziurtatu, eta ziurtatze horrekin batera, beraien garapen osoa bultzatuko duen gune bat izan behar duela eskola honek. Eskolaz gain badugu formazioen atala, formazioak asteburutan ematen dira, asteburutan hilean bat edo 2 egiten ditugu, hezkuntzan adituak diren profesionalak etortzen dira gurera, eta bertan Euskal Herri osoko eta Euskal Herritik dauden profesionalak ere etortzen dira, naiz eskola publiko, pribatu, kontzertatu, guztietako profesionalak, hezkuntza eredu honetan formatzen joateko irrika dutelako. Eta benetan, badagoelako nahi bat, hezkuntzaren aldaketan eta formazioan egin nahi bat. Eta egia esan, arrakasta handia izaten nahi dan alderdi badago. Gero badu beste eskaintza badela tailerrena, tailerrak eskaintzen dira eskola egutegiaren barnean, non eskaintza hau adintarte guztietara eskaintzen den, eta adintarte guztiek aman komunean ekintza berberak egiteko aukera duten. Bertan ekintza ezberdin asko egiten dira, esan dezakegu yoga, pintura, buztinetik hasi, zirkoa, hasierako taldeak, ekintza guzti horientzat guretzako ardatza da, alde batetik gizakiaren izaera aske hori
eta benetan norbere barnearekin konektatzeko aukera ematen duten eskaintzak direla, eta eskaintza horiek adinaniztasunean egiteko aukera dutela. Non talde berdinean elkartzen diren, 2 urteko haur batetik hasi eta 80 urteko amona bat. Elkarrekin guztina egiten. Hori da tailerren eskaintzaren barnean, eta gero badegu beste alderdi bat udalekuena, udaleku itxiak antolatzen dira udan, eta bertara Euskal Herriko txoko guztitatik etortzen dira proiektura. Urtengo uda izan da lehendabiziko urtea udaleko hauen martxan jarri dituguna, eta guretzako garrantzitsua da guk dugun hezkuntza ikuskera hau ez mugatzea bakarrik eskolara etortzen diren aurrengan, baizik eta ahalik eta gehien zabaltzea. Hor dago Bizilore aldeko 4 azpilerro horiek. Baina gero badugu Abaraska, kooperatibaren barnean beste alderdi bat. Abaraska proiektua hasiera baten sortu zen gure kooperatiba autofinantzatua delako, eta finantzazio iturri nagusiak behar zitulako, hezkuntz proiektua bere baitan ez delako iraunkorra ekonomikoki. Orduan, Abaraska proiektu honek hasieran funtzio hori bazun arren, gaur egunean konturatzen gea hori baino asko zaratago doala, ematen digulako gure proiektua zabaltzeko eta askoz ere jende gehiagoren gana iristeko aukera. Abaraska proiektuak bere barnean ditu aterpetxe bat, 50 lagunentzako aterpetxea, jatetxe taberna bat, eta 2 espazio hauek badituzte beste 2 espazio prestatuak daudenak, alde batetik da berdegune zabal bat, non jolaserako, material naturalez eta naturarekin kontaktuan egotea ahalbidetzen duten eskaintza badagon, eta gero badago Abaraska izeneko gune bat, eta Abaraska izeneko gune hau da erabilera anitzeko gela bat, non bertan hitzaldi, formazio, kontzertu, ekintza kultural eta barre egiten dian. Orduan hori da pixkat, gure proiektua momentu hontan eskaintzen ari den guztia. Eta guretzako garrantzitsua zen, guzti hau martxan jartzeko zenolako azpiegitura antolatua dugun azaltzea. Ze gure proiektuan bereizgarri bat bada, nolako antolatzeko modua dugun guzti hau aurrera eramateko. Proiektua horizontala da, bertan parte hartzen dugun guztiok, bai langile eta bai erabiltzaile eta bai kolaboratzaileak guztion artean sostengatzen den proiektua da, eta aipatzekoa da momentu hontan lan ordainduak baino askoz ere handiagoak direla ordaindu gabeko lanekin ateratzen den lana, sostengua benetan auzolanean eta elkarlanean ematen diogu proiektuari. Erdian dauden guzti horienak dira gu antolatzen geran batzordeak, bai, legezko organo ez gain, batzar orokorra eta tezkaritza, baitugu batzorde batzuk, eta batzorde guzti horiek dira eguneroko lana aurrera eramaten laguntzen digutenak. Batzorde hauetan, gaude guztiok banatuta, denok dugu, batzorde baten egoteko ardura eta eskubidea, eta denok eusten diogu hortik proiektuai. Aipatzekoa da, alde batetik zaintza batzordea, badugulako, uste gure proiektuaren bereizgarritako badela, badugu zaintza batzorde bat, non proiektuaren begirada orokor bat zaintzen duen, eta begirada orokorraren barnean, alderdi ezberdinak begiratzen dituen. Alde batetik begiratzen da bideragarritasun ekonomikoa, baita plangintzak aurrera doazela ziurtatzea, eta guretzat oso bereizgarria dena da, begiratzen deguna dela, benetan talde harremanak sendoak eta osasuntsuak izatea, eta hori ere zaintza batzordearen lanetako bat da. Gure arteko harremana osasuntsu eta sendo mantentzea. Antolaketa guzti honi esker, doa gure proiektua aurrera egunerokoan, eta guzti honekin baditugu etorkizunerako erronka berri batzuk. Erronka berri hoien artean azpimarratuko genuke aurretik azaldu ditugun azpiatal guzti hoiedenak indartu behar ditugula. Gure proiektua gaztea da, abian jarri berri ditugu lerro guzti hoiek, eta benetan ideia horiek hasiera izan dute aurtengo ikasturtean, baina guzti horiek gauzatu behar ditugu eta eraiki behar ditugu. Eskola eraiki behar da. Udalekuak sendotu behar dira, ikastaroak sendotu behar dira, formazioa ahalik eta haratago joan behar da. Guretzako giltza da, benetan
urtebete honetan jaso duguna dela gizartearen erantzun honetatik interes izugarri badagoela hezkuntzaren inguruan, hezkuntza eraldatzeko izugarrizko beharra sentitzen dela gizartean, benetan hezkuntzako profesionalak nahi izugarria dutela honetan lan egiteko, eta gugana asko eta asko jotzen dutela, benetan errealitate bat egiteko aukera dugulako teorian hain ideala ikusten den hezkuntza eredu hortan. Beraz, guk horren gako izan nahi dugu. Gurea erein, gurea zaindu, eta gizarteari islada emateko eta laguntza emateko eman dezakegun neurrian, bai herrira, bai bailarara, bai Euskal Herrira, hezkuntza eredutzat hartuta, eraldaketa sozialean jarraitzea. Eta beste gabe, eskerrik asko danoi.